Emaitzei dagokienez, ertzaintzaren estatistiken arabera, azken urteetan arau austeren bat egiteaz akusatuaz izan diren emakumeen guztizko volumenak gora egin du, eta gizonekin alderaturik batez ere nabarmentzen da aldaketa hau. Bataz beste emakumeak 10,9 izan diren bitartean, gizonezkoen 89,1 izatera hildu dira estatistiketan. Beraz, emakumeek delitu arinagoak egiten dituzte eta normalean ez dute indarkeria erabiltzen.